gurekin egiten zakegu nahi duguna. Ezarkara? Zer modu? Pezerreatuta zaude? Ni ere, ez pezerreatuta. Ere bai. Denak perrezera. Bueno, baina zu beti dantzan, Bakizu zer, kenduko dugu musika. Bai. Pentsatu dut zer bai. Hemen gaude, Samu eta Bio gaude artistak eiztatzen. Eta gobak eguzu artista zarela. Esan dut, esan dizut, Samu, sartuko gara. Etxarriko kulturetxen eta seguro harrapatzen dugula norbait. Bera nor, ez da edo nor. Hau da, igual, Nafarroko dantzaririk ezagunena, oberena, agian akaso, izan daiteke. Bera badarama, zenbat urterekin hasi zinen? A ber, dantzan, 12 urtekin, gutxi gora bera. 12 urte. Eta gero ja rollo profesional? Profesional, bez bira, 16 urtekin hasi nintzen lan egiten, klaseak ematen, baina ja profesionaltasunarekin ja profesional, nik uste 20 urtekin, jarri nintzela, New Yorkera gojo nintzen. Ni etxoin pizkatean, bai. Nueva Yorkekoa esango idazu eserita. Hauken duko dut. En plan profesional. Bai, rollo. Pentsatu duen, egitea elkarrizketa, nire... Baina eski igual gero, nahiago dut txandalarekin geratu, hau da ibiltzeko txandala. Nahiago dut txandalarekin geratu, eta gero... Un poco de... el rollo, Maravilla. Konta. Hola, zer, opra bezala. Bajatzen gara. Ai, opra bezala. Tira, hau da, simi, lagun bateke, laguniko berena. Nire munduko laguniko berenak egin didan opariak. Ezin dizut erakutsi zer dagoen barruan, bale? Eske dira movida... Pertsonalak. Hori zera. Opra bezala. Nola da opra? Opra, hola eta hola tiesa. Oi, mare mia, pues ni bezala? Karo, eta hola hitz egiten du boligrafo batekin hola mintzatzen. Ai, beharko nuke boligrafo bat. Samu, beharko nuke, bale, urrengorako, beharko nuke boligrafo bat egiteko, nola da emakumea? Opra. Eta egiten du hola, horitzen denen. Bueno, egingo ez dut boligrafori gabe. Venga. Ez daukagu magia hori jartzeko hemen, Amaika telebistan ez daukagu magia jartzeko hemen orain. No pasa nada, ingo dut. Bueno. Hola? Bai, hola. Bueno, eta zer esan duzu New Yorken inguruan? Pues New Yorken egon nintzen ikasten, dantza, Broadway dantza eskulean, eta, kuadrilla batekin joan ginen, eta, ikasteko hip-hoparen lekuan. Zai ez duzu ikasi behar Valentzian. Hombre, alba duzu, bestela irurtzunen, baina Iruñan, Barainainen. Gero hitz egingo dugu. Baina, eske joaten albazara, hip-hop ikustera, hip-hop da dantza mota bat, jakingo duzu, ez da? Hori dago modan orain ere, beti dago modan hori. Hori semernitzun da, moda transversal. Hor dago, ez da oso famosa, baina hor dago aguantatzen. Konta, rollo, Nueva York. Pues egon ginen, Brooklynen neukan pixu bat, eta gero Manhattanera joaten ginen eskolera. Eta egunero, 6-7 ordu klase, eta oberenetik ikasten, eta fantastiko. Maravilla. Eta zer esan behar nuen, eta zuzara artista, eta zure taldeak zizena du? Eski nik ez daukat taldea, ni baneukan taldea, konpetitzen duenean, baina orain ni badauzkat ikasle pila bat. Eta badauzkat guztiak dira pina eta zerbait. Adibidez, pina, drama piñas badaukat talde bat. Dira txikiak, 12-14 urtekoak, eta dramatikoak. Ai, dramatikoak, tipiko. Drama piñas. Drama piña. Asko ikasiko duzu gaiekin eta haiek zurekin, ez da? Da, pazientzia lana. Eta badaukat beste talde bat, piña kolada. Piña kolada, koktelaren gatik. Opolita iruditzen zitzaigun, eta jazta. Gero badaukagu piña salvaje, dela megatri bat, 20 baino gehiago daudela, eta esan nuen, esto es una salvajada, hori, piña salvaje. Zutabio, hemen egonda, zergatik ez nahiz ni saiatuko zerbait ikasten zure gandik.
bota. Ta, bota. Yeah. Oso pasetua. Eta badago beste bat. Hortatu zitu, songit, horrela gainera. Badakizu... Txin, itien azpian edo itien gainean. Gainean. Gainean? Hola, como enfadosa. Vale. Eta badakizu zure amak esaten zitzunean, como vaya yo no encuentre, bakizu noski. Bakizu aurpegi. Niri gertatzen zait gaur egun ere, Bai. Pues, sakala esorberbia bakizu lagoitik hande diratzen. Niniz, gu gara ama? Bai. Ama eta esaten, aurkitzen hori da dut. Eta, hola negitan, mira. Bote pixkat, hola. Handake... Aurpegia. Bade manoan eta aurkitzen badut, handake... Eta zer, eske gainera hori esaten zutenean zer. Zuako joan. Ja, baina esan nahi du, baina zer egin behar ziguten. Debekatua dago jende umea jotzea. Baina, ezakitzen koie jain bat. Ja, ez da posible. Pi, ez da posible. Edo fondo gabe hori, oian. Baldora gabe hori zizuna egiten zure ondak. Nire badakizu zer egiten zuen. Ateko, osea, nire kuartoko atea, kentzen zian. Ez bazera responsable egiten, intimitea, ero ez. Analizatu behar dut, ez dakit zesan ongi dagoen, ala gaizkit, eske garaia galdatu dira. Baina, bueno, a lo que vamos. Arrapatzen badut eta... Hori da. Hori xemar dezun, ebe zu erlaxatu. Me veni arriba, aira. Taren ja, perreo. Bira, jarri eskuak egiten, hemen barnean. Zuen badakizue gauza hauek egiten ditugunean egiten ditugula guretzat, ezta? Ez dela ezerrengatik, ez dela ezer eragiteko. Dantzatzea da. Bale? Badaz, Espresio hutsa. Gurasoren batek esan buru, ze hori dira egiten. No, espresio hutsa. Ez, espresio hutsa, guk egiten dugu hau mugitzeko, dantzatzeko, dantza besterik ez da. Zerbait eragiten badizu ez da gure arazoa, bale? Venga. Ordu, jarri hola, begira eskuak barrera, eta ipurdia atera pixka batean. Eta nahi, bira, hori da. Eta bero ipurdia, borobilak egiten baldin badituzuela, hori da, perreito. Eta gero nahi baduzu alternatiba, irekitzen dituzu, pixka baten, eta orain ja ipurdia, hori da, eta nahi baduzu berago, hori da, hori mugitu bat dezakezu. Toma. Ez da mugitzen, ez da esabon. Bai, mugitzen da. Mira. Hor, txin-txan. Bai, mugitu egiten da. Zer da. Hau, ipurdia ondo izateko oso nola. Igotzen dizu ipurdia? Bueno, ongi dago toki guztietan, baina zuri gustatzen bazaizu goian, pues egiten duzu hau, eta gustatzen bazaizu behan, pues ez duzu egiten. Hori da. Osea, rollo, zuri ipurdia nahi baduzu behan, ez egin hau. Hori, eta nahi baduzu. Abiso, bale? Abezu zuri ipurdia nahi baduzu behan gelditzea, ez egin movida hauek. Zu nahi baduzu zuri ipurdia igotzea egin behar duzu. Ai, bedia, basan. Bueno, listo? Pues, ja ez gara joango beste kafe bat hartzera, zegoan naiz izimirekin, misizimi. Bueno, nahi laguniko berenarekin. Juan, kafe bat hartzera. Eta ja, kafeina... Horixe da. Eta gainera zu daukazu... Dentista. Mina dut. Bueno, dentistaren gana Juan Barda, bale, Peña? Nik ez dizuet esango gustatzen zaidanik joatea. Baina, Juan Barda. Bai, beharrezkoa da. Ez gain... gustatzen zaigu joatea? Ez! Ez! Baina... Juan Barda. Gurasoei gustatzen zaie lanera joatea? Ez. Pues gehienei ez, baina joan behar dute. Osea... Bale? Bueno, Aida. Akompainatuko zaitut? Perfecto. Guazen.
ni dantzatzen hasi nintzen 5 urte nituenean, lehenik dantza klasikoa sartu nintzen eta horrira nagan nituen 17 urte dantza klasikoa egiten, edo bai, 15-17 urteko tartea. Eta gero, egin nuen Nafarroako Gobernuko eskolan dantza, eta han karrera bukatzen ari nintzenean, azkeneko urteetan eta horrela hasi ginen ere dantza garaikidearen inguruan lan egiten. Eta gustatu zitzaidan asko dantza garaikidea, beraz erabaki nuen gehiago sakontzen, dantza garaikidean. Eta beste eskola batetarako frogak egin nituen, Europan dagoen eskola famatuenetariko batera, Partz izenekoa Bruselan, eta orduan hartu ninduten, eta Bruselara joan nintzen 20 urte nituela. Oraindik ez naiz bueltatu. Berez, Bruselan bizi naiz oraintxe, baina geroz eta gehiago Iruñean edo Nafarroan edo Euskal Herrian. Duela urte batzuk, hasi nintzen pentsatzen, helduagoa naizenean edo gurasoak ere heldutzen hasten direnean gustatuko litzaidake ere Euskal Herrian egotea, ez? Eta, han ere gauzak egin nahi nituen, hemen nahi nituen egin. Eta, pentsatzen nuen, bueltatzerakoan zeo zer eskaini behar dut. Ezin naiz etorri eskuak utzik. Eta orduan, hasiera batean, kurtso batzuk antolatu nituen, eta kurtso horiek antolatzerakoan ikusi nuen bazegoela formakuntzarako interesa. Gero jaialdi bat ere sortu nuen, zinetika jaialdia, nun dantza ikusentzunezko arteek eta teknologiak elkarlarrean jartzen diren. Jaialdi hau Iruña, Donostia eta Bilbon egiten da. Eta handik urte batzuetara, pentsatu nuen ere, formakuntzaren inguruan zeozer handiagoa egiten, eta, Marta Coronadok eta Carmen Larrazek direla beste faktoriako zuzendariekin batera, ideia hau sakondu genuen eta martxan jarri genuen La Factoria.
2019ko urtarrilan hasi ginen, orduan berez 2 urte terdi daramatzagu irekita. Baina, bueno, COVID-a tartean dagoela eta, bueno, azkeneko urtea nahiko berezia izan da. Hilabete batzuk itxita egon zen, baina gero joan zan abuztutik aurrera ireki genuen eta irekitak egon gara. Orduan, bueno, nahiko ondo dagoen egoera ikusita. La Factoria da zentro koreografiko bat, orduan hemen ditugun zutabeak dira dantza garaikidearekiko formakuntza internazionala, programa bat dugu non edozein lekutako pertsonak egon daitezkeen hemen dantzan ikasten, baina bai profesionalki mailan. Orduan, goizetako 10:00-tatik arratsaldeko 5:00 arte dantzan egoten dira eta 2 astero irakaslea aldatu egiten da. Gehiengoak kanpotarrak dira irakasleak, baina hemengoak ere egoten dira, naiz eta hemengoak direnak ere kanpoan egon diren urte dexente. Eta oraintxe bertan badauzkagu 21 ikasle lurralde desberdinetakoak. Suiza, Finlandia, Italia, Frantzia, Euskal Herrikoak ere eta espetatu mailakoak ere. Baina, bueno, 2 urte terdi hauetan egon dira Errusiakoak ere, Kanadakoak, Europako leku askotekoak eta kanpokoak ere. Gero badugu beste sail garrantzitsu bat faktorian, dira sorkuntzak. Orduan gu zuzendariak artistak garenez, gure sorkuntzak ere aurrera eramaten ditugu zentru hontan. Adibidez, Carmenek Electrical Body egin du, aurten Martak egin zuen El Silencio de las Flores, eta nik Kirolak izeneko saioa burutu dut. Eta hirugarren saila edo dira erresidentzia artistikoak. Orduan, erresidentzia artistiko hauek jartzen ditugu martxan, nun edozein lekutako artistek ere parte hartu dezaketen deialdian, eta erabakitzen ditugun artistak etortzen dira La Factoriara eta hemen burutzen dituzte beraien ikerketak edo beraien sorkuntzak. Bueno, poligono batean gaude, La Factoria izeneko espazio batean, Noainen kokatuta gaude, aeroportutik oso gertu, eta ditugun espazioak dira sartzen garenean terraza handi bat, nun aulki eta mahai batzuk dauden, ikasleak eta arnasa hartzeko eta batzuetan hor ere uda denean bazkaltzeko. Gero baditugu 3 gela, dantza gela, hau da handiena, nun formakuntza internazionala, nazioarteko programa burutzen da hementxe. Eta gero baditugu beste 2 estudio bigarrengo estudioan egiten ditugu, burutzen ditugu erresidentzia artistikoak, eta 3. estudioa erabiltzen dugu
nolabaiteko duoak edo bakarkako lanak egiteko ze txikiagoa da. Bueno, hemen ikasteko eduki behar da maila profesionala dantza arloan, eta gero alde batetik ere egin behar da sartzeko froga bat, ez? Froga horiek egiten ditugu presentzialki posiblea zenean, egiten genuen bat hemen Iruñean, La Factorian, Noainen, bestea Bruselan, ze ni eta Marta han bizi izan gara urte askoz, eta Bruselas izan da dantza garaikidearen hiriburua urte askoz, eta gero bestea Bienan, ze badago dantza jaialdi oso garrantzitsu batan, Impulstan izenekoa, eta orduan han egiten genuen hirugarrengo froga. Aurten, COVID-aren egoera dela eta egin ditugu Zoomen bidez. Eta antolatu ditugu eta aurkeztu zituzten 100 baino gehiago proposamen. Orduan oraintxe bertan erabaki dugu ze talde edukiko dugun eta datorren urtean talde berri bat edukiko dugu aurtengo zenbait ikasle barne. Nik uste dut edozein gauza ondo egiteko dedikazioa behar dela eta dantzarako ere. Batez ere kontutan edukitzen badugu nahiko lanbide zaila dela, ez? Ze badago jende asko, ez da hain erraxa edo lanpostu on bat edukitzea eta lan asko egin behar da mundu hontan ondo bizitzeko edo. Esango nioke lan asko egiteko eta konstantea izateko eta gero ikusmira ere ez galtzeko. Beti behar dela arteen inguruan ikusmira asko eta beste arte motaen inguruan ere zer gertatzen den jakin nahia eta munduan orokorki gertatzen denarekiko ikusmira, ez? Hori esango nuke.